1948 arte dapka, Palestinako dantza tradizionala, gehien bat festetan eta ezkontzetan dantzatzen zio zer zen. Baina 1948tik aurrera, Israel sortu zenetio, bihurtu zen tresna bat palestinarrentzako beraien identitatea eta kultura puntuari azaltzeko. Pozik gaude gaur behasainen egoteagatio, Euskal Herrian, Euskal jendearekin batera eta zoin gure kultura azaltzeko, eta baita eskertu nahi genieke behasaingo familiei, behasaingo 7 familiei guri egokitu digutenak, guri aukera emateagatio bizializateko astebete okupazio militarrik gabe. Behasaingo udaletxeren laguntzarik gabe ezkineteke hemen egongo. Bai, eta hitz egiten dut modu pertsonalean eta taldearen izenean asko eskertzen dugu Beasaingo udaletxeak eman digun laguntza guztia. Bueno, herritarren izenean, guk egin dezakegun gutxi hori beraientzat asko izatea pozgarria da. Beraiei astebete eskaintzea eskertzeko adin bada ere, herriaren izenean konpromiso hartzen dugu, aurrera begira ere, txikitasun hortan handi izaten laguntzen, eta hori helarazi beraiei. Mila esker.
Mohamed Faris,